Ai, ama, gaur goizero bezera, horra zida, iratzargailua. Pipipipipi, mekatxiz lamar, hartu eta popatik hartzea botaet. Eta hasiko esan dut. Hemendik aurrea, egunak hasiko ditut, musika entzuten. Eta horrela junaiz, baldatxoa, handazkatizkatxuak, eta han hartu dut bat, aintzinakua baino, ehar. Zer, ederra, gozategiren egun on. Bai, egia zan, abesti paregabia goiza hasteko. Zer, eta zuek, zer abesti aukeratuko zenukete? Ai, ama, ez dakizue, hortxe gelditu, gaurko gonbidatuak, gauza mordo bazka, erakusteko. Gauza mordo bat ez, abesti mordo bat, adi lagunak. Kaixo lagunak eguerdion eta Alejandro Ugalde jauna. Ongi etorri, zer moduz? Oso ondo. Zemuz, famatu daiten aia, famatu egin zea aia, ez da? Bueno. Pixkanaka. Hor musikai munduan hitz egiten daula. Asko gustatzen zaikera ikustek eta hor bizitekela, ez da? Bizitekela. Nire pasioa azkenen musika eta, lortu dut, hor saretan gomendioak iten, topak eta horako gauzak, famatu hain naiz, zema jende jarraitzei, mordoa, gainan bideo azkak, eundaka jendek ikuste izkikena, ez da? Egia esan, mordoa, baina, pixkanaka. Pixkanaka, gozatzen, ez da? Gozatzen. Bueno, nik aukeratu eta bestia, gozategina, goizian txirriña jarri berren hor dantzan, nahi da musika jarri, ikzen musika aukeratuko ban goizetik aneznatzeko? Ni azken aldin, nago asko zetaken eguzkiloreara bestia, zetan jarri eta gora, dutxa jun eta dutxan tope. Venga, dantzatu, eta etxetik atea jabak bisiposakin, ez da? Goran. Ona. Bueno, gaur ingo deuna da, ondo pasak, gaina, zure esan dezun bezala, topa, top bost, top amar, top mordo bat ikusizkian di bideoak, gaur hemen esango izkilago, ez da? 2008ko top bostak, ez da? Ingo deu bat emat. Eta aurreatuko jaure bai goita bostian zer da torrene, bai? Bai, da, oso ondo. Venga, nik ingoitu dutena da, osagaia jarri, ikabestie jarri, eta ondo pasako jotenan artean, adoz? Oso ondo. Indazio plana. Apai. Adi lagunak saio paregabea da horreta. Bueno, lagunak eta Alejandro, ingo deuna da txekor blanketea, da frantsesa da errezetak. Barrengorri batzuk lagungarri, eta blanketea nahi duzan txurila jarri behar deula. Saltza txuri batekin ingo deu. Eta nola ingo deu? Jarriko deu aurrena salda bat bezala inbiar da. Bueno, bezala gabe, salda bat inbiar deu, eta bertan sartuko deu txekorra puxietetan sartuta, gero sartuko ditugu barazkire bai bertara, piperrare bai, piper beltza, eta jungo gea, ateatzen aparzik inoiek entzen, eta gero ingo deuna da. Txekorra atea, salda iragatzi, eta iragatzita dakaun salda horrekin, ingo deu saltxa bat, belute bat esango genuen bezala. Ze ingo deu? Gurina zutan jarri, irina bota, irinakin goxatu, eta geho, no esango nunik, iteko bexamela bat bezala, baino geho, esnia bota berren, erabiliko deu salda, iragatzitako salda hori. Ingo deu, oilo ditu pixkat, gio botako jau bertara esne gaina, eta ingo deuna da, gero, atea deun txekorra, saltza hortan sartu. Eta hoi gehatzea, nahiko txurila hola txukun-txukuna, eta blankete hola, errezta frantzez bada. Eta horrek, gio gainien jarriko jauna da, gorringotxo bat lagungarri bezala. Eta hoi gutxi balitz, beste parea gauzare baino zizkeu lagungarri, bale? Azteko eta behin ingo deuna, gurinetan, tipulina goxatu, tipulina goxatuta da kaunian, botako dio ja, barrengorri garbituta, salteatu, eta hoi plateran lagungarri jarriko dugu. Eta hemen patata hauekin ingo deuna da, patata txikiak dira, ingo ditugu uretan gatzakin jarri, ondo egozi, eta behin egozita daudenian, gero ingo ditugu erditikan ebaki, iriki, eta ingo dugu baratzuri jakin, eta gaztakin majau bat, gainetikan jarriko diogu,
eta gero ikusiko dugu gainerretzeko soplete pixkatekin, edo grill pixkat eman, eta patatak, barrengorrik, eta aragila onduan. Ados? Ze ona, bai. Zemuz, jatuna zea, gustatu zaizuzu galdere bentzia? Bai, pixkatu, saltxan. Gaina, zu hostaleritan, ninten dezu lana, ez da? Bai, kamareroa naiz, baina, bueno, beti sukaletik gertu ere, eta ikasten, no? Ikasi, eta dastatu, ez da? Gero esan inbiartzaile kliente izerta nola da hon, ez da? Bai. Ondo, zio. Bueno, orduan labana moitzeko, ondo. Zerrekin lagunduko ja, gabeitu, nik hemen salda egiten jarriko den martxan, eta zuk adibidez tipulin hau, txikitu behar zu. Txortenak endu, sustarrak endu, lehendabiziko geruzak endu, eta lauki txikitanin, bale? Perfecto. Venga, hoi zure kontu, eta nik esan dagoa, salda jarriko den martxan. Venga. Bale. A ber, salda iteko, honekin nahiko izango dugu lagutzen dut. Bale. Bueno, nola tan hasi izan historia honekin? Musika, nondikan sartu zaikiri musika eta historia guztia? Zinitzen, begia esan txikitatik etxean, viniloak, entzun ditugu, musika asko entzun dugu, gehien bat aitak asko entzuten du. Eta, zinitzen ere kolekzio txiki bat ditene bai, oain dela 2 urte joditzen bakarrik bizitzea, eta ora zinitzen nire kolekzioa egiten. Erosin nugun toka diskosa, eta... Osa, viniloak, bai. Old school. Ona. Eta gaina gaur egun gero ez da modan daude, bai. Gaur egun abetzari taldiek ateatzeu, pixkat dala kolekzio iteko modon politena, ez? Zenba dazkak adibidez kolekzioetan, zenba vinilo topaltuko? 40 inguru, bai. 40 bat. Aitanak eba dazkak, sarroietakoak eba? Bai, raportituta aitan etxetik, Nini txekan osaba aldaz orore bai. Bea zein darraguan, nire lehenguzu Iker eta Alan Arginano aita. Eta kiston musikero, nini flipak etenian, guk etxean beti hor diska batzuk da beste, eta bere etxea junta, dana vinilos bete eta hola, kiston gauza jarraek, bere kolekzio sortu nahi du azken darako, bere bizitzako momentu guztik osatzeitun kolekzio bat, ez? Eta, adibidez, aitak zenba vinilos eskak, asko dazka? Egun bat hola batzuzkan, eta gaina onak, gaina, Bob Dylan, Dire Straits, The Police... Mitiko asko, no? Mitiko asko. Ona. Rock inglesa gehien bat. Bai, Bai. Eta, batzuk laportitut, orduan hasi naiz hor etxean neriak bai edosten, bizkanaka gaur egun guak ere, eta lehenokoak baten bate, bai, Pink Floyd, edo... Ona. Ere. Eta zu musika antzekotikan jodezu, aita nabezela, o ja musika arlo gehiago ikutzen dituzu? Denetarik, gaur egun gero ez da arlo gehiago, gaina euskal musika da gehien azutetena gaur egun, eta euskal musikan ere, geroz eta genero gehiago haidia sortzen, ez? Haidia sortzen, gaur egun daukazu reggaetoia, trikitixalenokoa ere, rapa, rocka, popa, india ere, pila bat estilo ezberdin, euskal musikan leheno estilo gutxigo zeuden edo genero gutxigo, ez? Dudi gabe. Bola motzuko dugu? Bai, enbitu, pikatuko dugu lauki txikitan, hauken duko izu, nola iten dezu zuko pikatzeko? Nik iten diot lehendabizi, hola in, betu, bukaeraino iritsi gabe, bestela desmoronatu ite zaigu, ite ziotenek, lehendabizi, hola, fin batzuk, eta ja, alde batetik bestea finak indazkatenean, gero, hola batero, venga, ire kontu. Venga, ondo, eta hau dana, musika gustatzen zaik, iraita vinilo txeskan, ire bai kolekzio bat indek, eta hortikan, pasu hori nola ematen dek, sare sozialetan, historia hau egiteko? Pasua izan zen, viniloak hasi gomendatzen, etxean ezkanak, vinilo erakutsita esan, mira, hau askotan entzuten dut, goizetan, edo atxaldetan, edo lagunekin ahonean, orduan, gomendatzen viniloak, eta bizkanaka, esan nun, ingoet topa mar bat, euskal musikan ingurun. Abertze, eta sinitzen euskal musikan ingurun, eta gehiena de repente, inun euskal festetako topa mar bat. Euskal plazetan, edo euskal txosnetan, edo hor goxatzeko topa mar bat. Eta hori izan zen, eukizuna, kristona rakazta. Kristona. Zea mar sartu dituan hor, zen magarren urteko topak dituan hori? Denetarik, zegoen sarri, esne beltzaren mate bai, gozategi, nola ez, porru patata. Eta horrelakoa, eta gehiazan, eukizula kristonarrak azta, jendea, jose ona, edo hau falta zaizu, edo enitzan goazen abesti ontaz, baita ere hemendikat, orain da, zure garaia. Lehen da biziko txunta abestu. Claro, pixkan gora, Eta horrelakoak, bai izan zan topamarra lehenengoa... Noiz inuan topamarra hori? Noiz izan nuen aurrenengo arrakazta ukizian bidillo hori? Sinitzan bideoak iten 2008ko urtarrian, eta... lehenengo arrakazta, igual maiatzaldea, hola. Lehenengo viniloena sinitzan, gomendatzen, eta gero, de repente, topa marra horrek kriston arrakazta, eta,
hortan jarraitu nun pixkat, euskal taldei buruz hitz egiten, beste euskal emakume musikarien topa marra ere inun. Eta bueno, arrakasta pixkate bai da, taldeek bai gomendatzen dizuelako behaiek ere, edo beraiek posteatu iten dute gero ondoren, zuk iten dezunean bideoa. Hau guztia, zitzan niten, arrakasta eukiduen niten, ze izan nuen, ia danaz sare sozialetan baino Instagramen, o baita ere Facebook, TikTok, danietan ematen edo? Ni gehien bat, nire generazioataren inguruko gehienak, erabiltzen dugu gehiena Instagrama. Baina TikTokaren hasi nintzen pixkati gotzen ere, eta nabaitu da, beste generazio batzuk ere, hasi dira pixkalaka hor, segun ze talde eta zitzeiten deten, gehiago guztatzaio gutxigo. Lehenoko talde zarri buruz dite baet, ez dira kasuik egiten. Baina itzeite bat gaur egongo Zetak, Bulego, ETS, oitako ematen bat, jendia hor tope, laikai ematen. Eta, baina gehiena Instagrama eta gero TikToka. TikTokan bai, baina gero Facebook eta hori ja pixkatazuta dauka ja. Vale, Facebook ja... Ni eta nitik gorako entzako, ez da? Eta nagoen entzako, nik atxirlan bat. Ona, ja, eldutzen nahi nahi, ni Facebook bakarri sekateta. Ni Instagram bai, jarraitzen dut, eukitzen, eta egia san. A ber, batzutan denbora gehiagik entzai dugu, baina gero, aspertuta gaunien oso ondo etortzen dira, holako sare sozialak, ez da? Danok kexatzen geha, baina gero danak erabiltzen dugu, Denak. Aladek. Bueno, eta... hau guztia, etxian itendek, ez da, ire gelatik, edo nundik grabatzituk historia guztik? Nik dakat etxian sala eta sukaldia dena batian. Kator barratxo bat, hor ere tripode modukoa, hor kamera jartzez, argi pixkat, argi foko bate bai, eosinun argi foko txiki bat, eta hortik dena, eta sinitzen apaintzen pixkat inguruan nik landare pila dauzkat etxian, eta landarea jartzen ingurun, eta... Zer zitxoen apaino leno, o guain, o grabatzen ez zelako oso apaintuta akakoen etxia? Eta jote ez da habitazioa eta pixkat ez da txukun, baina bakarik grabaketa zona. Hori da txukunena. Eta bilatzen argi hobena, gainera goizian saiatzen ez grabatzen, etxiak argia dauko goizia dauka, goizian dauka hobena. Eta hor etxian, eta nik grabatzen den, nik editatzen dut, nik dena. Dana egiten dela. Eta nik hasirun, gaina enekin editatzen hasieran. Eta, lagun batek ontan ditu lan abiskat, esan zen aplikazio hau jetxi eta hor investigatu eta... Eta aplikazio horren bitartez iten dituk historio horiek. Hoi da, bai, eta hor editatzen dut, aurkitu letra politu bate bai asko gustatzen eta identifikargarria. Eta... Zenbat kostatzen zaiko horietako bideo bat iten, aurrenengoan iten dek? Batzutan askotan errepikatu berri izaten dek, edo nola izaten dek historia? Gehienetan askotan. Bai, badu batzuk, azkeneko hainun rock britanearrari buruz, eta, nola inglesezian abesti guztik, pila bat adiz errepikatu nun. Baina, iten dena, etxian entzun abestiak lehenago, gero letra jakiteko, edo izen burua, baina batzutan, 10, 15 aldiz, errepikatzen ditut bideoan. Gio, etxetikan erresa ikusten dela, abetu honez errezitik, baina atzetikan lana da hola. Lana dauka, eta gero editatu gaina ondoren, letrak sartu, abestia ondo jarri eta hori dena, ematen du demora bat, baina, gero ez da gehioin praktika gehiago. Dudi gabe. Dana bezala bizitzan, ez da? Gabe ez tegi ikasten. Ingoiteten edek, hor, hemen barrengo horrintzako, gurina jarriko deu, behotzen jarriko deu, eta gurin horren gainean geho ja, hor pikatu ekena gotako. Oso, somuzko da. Ezin jo, labana ondo moitzen. Min gaina bai, baina labana ere bai, Ondo zio gori. Bueno, hemen txe, nik hau falta zaite botatzia, eta baitare, geho, bota bertxotenek, piperra beltza, granuan dakauna hori. Vale, hau barroa, hemen barazki guzti dazkau, baitare dakau txekorra azpin, gatza pixka bota dio sosito esibiltzeko, eta ikusten zuen nola txekorra ja zuritzen, hau blankete deitzen da, zeatik hanbetu ja nola idan txuritzen, ez da? Normalan bai, odola eta eukitzeu, eta jendia oituta gaude beti arduakin, barazkik ondo potxatuta, baina hau da, desberdina, txuriagoa gelditzea, garbiagoa, eta oso xamurra gelditzea, Bueno, botako jo hau, hau listo, eta saldan osagai guztik, martxan dazkau. Tipu linare honea botako deu, zure kontu, baina urratuko jatonea. Perfecto. Bota horrea, katxerek itxarka. Bueno, eta hemen esan deu, 2024ko top bostak, zuk, sare sozialetan nordazkazu txintxilika, baina hemen esan behar ditugu. Guri hengo deu. Atzetik aurrea jungo geha. Adibidez, bosgarrena zein izan zen 2024an? Bira, asko azkat burun, baina bosgarrena izango zen muskorrido. Muskorrido, ona. Korrido bat, euskera mundurera manda, euskera terderaz, eta hortxe, oso abesti multzeko modukoa. Abesti guztiak gara, ez abitu entzuniko dugu, entzuniko dugu.
Letxe, hola, bai, zukaldiak guztua. Bueno, tamen gelditzen gagutan zeiten, eta bitartean jungo gara zarautzaino, lagun, delikatezenean, ikusiko zuen, behin txuletan. Gauza erra, guazen bertan, hemen gelditzen. Apa, Joseba, Guardion, hemen gaude delikatasun lagun dendan, eta gaurkoan behizarra entxulete buruz hitz egingo dugu. Gure denda 1989an irik izan, eta ikuste zuen bezala, txerriki berikoak inite deun lana, urde azpiko hanka ezberdina dazkau, eta barietate askoko produktu ezberdinak ibiltzaitu, gaztak, arduak, konserbak, eta gero, behizarra entxuletakin, da produktu bat asko saltzala hemen. Gure eguneroko bezerua, auzoko bezerua da, eta gero horrez gain hosteleritzan tabernak inite du lanare bai zerbitzei hau, eta restaurante hon batzu dazka gure bai. Gure produktu nagusitako bat behizarra entxuleta da, eta bain erakutsiko izuen nondik ekartze duen, da nola ite duen lana behekin. Hemen gaude Karbuga enpresan, hemen aukeratze dugu gure aragila, gure denda eramate ditugun txuletak eta txuleterok, eta bain erakutsiko izuegu pixkat ze aragi mota dauen, eta nola ibiltzen gangu aragila elegitzeko. Behizarra entxuletan aragila da, behitzei jo zenbait atalei, jakiteko aragilan kalitatea eta adina, adibidez. Ezurrei behituta, behian adina dakau ikustia, ezurran formakuntza ikusita bukaera arte egin dadakala, honek esan nahi du behizarra dela. Eta guk hori da bilatze duna, behizarra izatea, zazpi bat urtekoa gutxi gora bera, eta gero oso garrantzitsua da guretzako grasa kopurua, kanpon eukitzen duen grasa kopurua. Grasa kopuru hau, azkenian da, barruko aragilei kalitatea emateon atal berezi bat. Ikutu utzakin, eskuan beru hartzeunen, asko brillatzeu eta kalitatea handiko aragila danean mantekila bezala uste izu eskua, eta usai berezi badaka. Eta gero oso garrantzitsua da ere bai, behian infiltrazioa. Ez da garrantzitsuena, ze jendiako hain ohitura daka nahi du aragilak infiltrazioa asko eukitzia, baina garrantzi gehien dakana, kanpoko grasan kopurua da. Eta infiltrazioa garrantzitsua da, baina lehenengo hau euki berdu. Eta gero, hemen ikusi dezake ere bai, ikusteko nola etortzean, hemen hau izango zen lomo alto 8 kostilak honeaino, eta gero lomo basuan etortzea solomilua. Hau izango zala solomilua indikan kendu gabe dakala behi honek. Eta etortzea lomo basutik bukaeraraino. Eta gero, hemen ematen diogun prozesua, madurazio prozesua da, kamara hau 2 gradutan egotea, eta lehorrian izatea hemengo madurazio prozesua. Hemen eukitza ditugu guk, 25, 30 egun inguru, grasa kopuro ikusita. Grasa kopuro ondila balimadaka, igual 30 egun ematizio, baina bestela 25 egunekin guretzako nahiko izango zen. Aragia, biguna oteko eta ondo oteko. Hemendikan txuleta hartu, ondoko kameretan deshuesatze dute, txuletetan banatze dute, eta bazion jartze dute, ze guk ez dakau arategia gure denda txarkutegia da, eta orduan ezin dugu guk bertan manipulatu aragia. Eta guk kamera bat dakauan, eta bertan jartze ditugu, eta jendiak dakaukera goitik hartzeko edo goitikan. Gehientxuna, alemanitik etortzea, simental arraza izatea, guri hori gustatzen zaigu, eta 7 bat urteko behiak izatea behizarrak bilatzitugu guk. Hau izango zen behian pareja bat, izateako, eskubiko aldia eta eskerreko aldia, eta pixatzitue, 30 kilo, 35 kilo, pieza bakoitza gutxi gora bera. Hau izango zen lomo bajo pieza bat, zuek ikusteko, zati hau da, txuleteruan bukaera nio iristeana, eta solomilloa jongo zen hemen pegatuta. Eta infiltrazioa ikusteko hemen garbi ikustea, grasa kantitate polita dakala eta infiltrazio ere oso ona dakala. Adibidez, pusketa honekin itea txuleta bezala moztu ezurrakin, edo bestela ezurrak endu eta entreko taitea ere baitz pusketa honekin. Hemen dakau gure txuleta, probatu nahi bali maizue, hemen gaude, delikatezen lagun dendan, eta hemen nengo geha zuen zai. Bega, eskerrik asko, aio!
Hau Jon, eta gora dedikatezen guztiak, goi, gehola dendatxo earrak, dana txukuna dauna, dana sasoikoa, kalitatezkoa alegia. Egia zan, ze txuleta honak aken, jarraitu, egun baten nahi xexina hona, lagunetik pasa. Pinta honak, Kistona. Bezarka da hondi bat, eta horrela jarraitu, lagun. Ondo segi, gugurian jarraituko dugu. Hemen eta gauna da, behitu, tipulina goxatzen, eta hemen bota berritugu barrengurri goxatzea. Hori irelana, bale? Hola, errezeta hori ikingoek. Hori irelanaek. Venga, ingoitenaek. Hau jarri, oso ondo, hemen botako ditu ja garbillak, bale? Eta hemen nabaek, xustarrak eta botatzeko, bale? Ingoekenadek, adidez, bat hartu, behitu, xustarrak eta honen botatzeituk ezikitzeko historia, hau hemen, eta... Beitu, geosikin pixka zekak, nabeko la puntillakin, kendu aldek, kentze aldeko la pixka, traka, nahiko txukun gelditzia, eta hau txikit, nahi hau bezala, lautan adidez, hola, tak, eta tak, bale? Ondo. Venga, ire kontu hori, nik ingotena da, salda emendako la ja egozita aragilatan iragatzikoet, ingote duna da, saldakin bexamel antzeko bat esan deun bezala, eta aragila alde bate hautzi, gero bertara botatzeko. Eta bagoaz txirrik itxarraga. Inberdetena da ere bai patatak egosten jarri. Patatantzako, hemen beste kasuelita bat, urakin jarrikoet, eta hau ere egosten jarriko dugu, bale. Bueno, jarraitzaliak, leheno esan dek bai, segun ze kantu jartzituken gaztien da kanta jartzen baitu garrakazta gehiago kakela, zer aska, jarraitzaile gehiena gaztienak, helduak eta asko estia jarraitzen edo... Ba, denetarik, Zeminta perfila jarraitzen denetarik, gehien ba, nik uste, nik dazkatu 27 urte, ba, hortik inguru... pixka gaztego, baina gora gehien bate bai, berroita piko arte, gaina Instagramek xibatu itaizu, zate izu, ba... Bai, ba. 25 eta 40 artean da gehien antzute izuna, o ikuste izuena, eta inguru hortan dia gehienak, 25, 40, gaina musika estiloa bai, ba, nik entzutena bai, garai hoitakoa da, pixkat gaur egongoa ere, baina jutena izabeatzea, orduan ba pixkat, bueno, generoitan. Iradoak izunak eta jartizkile, haber ze nahi duten, da behaiek nahi dutena entzun, edo... Ba, bai, egia zan... Hemen liau ina, izau ez tekela inuna, obestia, eta netik esatea, no? Ba, egia zan asko, horri buruz asko. Adibidez, inun kentzazpin top laua, eta, bueno, finitun, ba, haterrak ere. Bai, Lau edera bekitzeko kentzazpinak, ba, oso zaila, ez? Eta orduan ba, jendia, ba, hau ez, aizea ez, bestia, zakizte, orduan, ba, bueno, badaude iradokizuna jendianak, eta... Eta haterroiek zeite motivatu, desmotivatu, danetik anziok, edo nola rapatzituko... Batzuk lagundu ere, lagundu, zeba, zaitu, mira, ba, hau, honi buruz itzein, eta zaitu, jo, ba, ideia, ona, entzudetena bestia hau asko bertezai, eta ez nahi batu sartzeaz lista hontan, edo... Orduan, ba, bueno, lagundu. Eta, ba, gauza txarrak ez duena, ba, alde batea utzi, eta listo. Bai, hori. Hobena, alde batea uztea. Baina bai, laguntze zeba, zua, mira, ideia ona. Laguntzeien nundik noa, eta ikuste jendean nun motibatzeken. Claro. Eta gehien hasi laguntze gire, bai, ikuste jendean laik asko dakakela, eta jendeai hori asko gustatu zaiola, garbiziok hori horrek funtzionatu iteikela, ez da? Ba, bai, eta askotan izatea, nik espero dut ezetena. Askotan dut, ba, bideonek, ba, kiston arrakazte eukiko, eta gero, ba, illa inorrek ez dut. Eta gero, alrebez, igual beste talde bat. Nola sare sozialak, eta gero askotan gertatzen dekena ere bai, igual, bideo berdina ere bai, eta segun ze ordutan, noiz, onur eta zer, jatakora juteko hortxe gelditzek. Zehatzen batutan bilatzen ordu ona zein dan, eta askotan, ez dakit. Igande egun ona, ba, askotan aste artea ego, eta hobeto. Orduan, ba, bueno, aldatzen junta, jendeak gustatzen bat zaio, ba, gustatuko zaio, lehenago behan du, orduan, ba, bueno. Budi gabe, ondo. Bueno, eta, hemen egitu dela topakin, leheno bosgarrena esan dit jau, zein den laugarrena? Laugarrena zin jarri guan 24an. Bueno, leheno zetak aipatu dugu, ba, zetak ekin jarraituko dugu, deskontrola dela besti bat, parrandero. Oso ona. Dantzan jarriko gaitu, ezta? Menoski. Bueno, bideoklipa garri, txatik gangu gauek ateatzen, baina dantzan jarriko gara. Earraten. Arriba. Zetak eskela hostia, que gaudula gora ekartzik, Gora. Uste aurreko astean juritzen ikustea zetak indu mitoaroa izan hau inditu Navarrarenan. Kiston jende pila elkartu dut, eta intzun, ba, bolazo bat oso ona. Kiston artista indaziok. Kiston musikariona. Zetakena eske ikaragarriak gio
nola antolatzizkiken gauzak, holtza gainean espektakulua, Bai, espektakulua. gainera sartu asko, euskal mitologiakin, eta horrek nik uste asko gerturatzeula bai, jendea, ezkenen beha arbiztukoa da, eta horri ingurun dauden mitologia, kanpantzarrak, eta horako gauzak sartu ditu, nastuta oso guria indik, ez da? Baina nastuta elektronika musikakin. Horren da, euskal musika, baina oso parrandako, ez? Bai, oso guaingua. Leheno etxian existitzen. Egia esan dut, ni behin egon nauk, zetaken kontzertuan, da sufritu initan. Bakize ba, zeatik anuan, pandemia garaian, zean Donostiko kursalian da eseita. Claro, orduan la. Zintantzain nahi bezala, musukua jarrita, eta hor sekat, pena enokela aurreko ustean jun, baino, jun bernauk, zea hori sekat, barruan sekat histori hori, esate, josta, zeta ikusten egon nauk, zuzenian, eta eseita egon behar nian. Mekatzi laman, ikusten guan beha dantzan alde bat, Kiston festa, oida. Eta hor, jasi arrankatu berrian. Kiston festa. Kiston festa. Bai. Bueno, hemen lehen esalde bakarrik aragila behar deula, baina nik, behitu, berreskuratuko ditute bai, azena joak. Eta oire, bota ingo jo gaurko errezetai. Bai, azena joa bai, xamurra daudela, hemen kanpo ateatzia pena matit. Oiek jarriko iski jokio, saltxatxua prestatzen deunean, aragila, eta botako deure bai, azena joa. Tita, moitzek labana, tita, moitzek labana. Bai. Ondo. Vale, ingo jaunadek, behituzak. Barrengo horiek, behitu ja tipulina zeitxura dakan. Vale. Bota bertara. Bota gaitu, Ta makilla hor dakak onduan, da pare bat buelta maizkiok. Eta goen ja pixkat suare ingo dio, pixkat. Ose oina suave beremaz txampan. Pixkat igoko dio. Eta hor dakak, mendikan asaino pare bat gatzez eskin nahi hartzeko. Eta bakitxastik txerrek itxarraka. Bueno, eta Alejandro, ik euk. I musikeru aiz, ire bai adibidez o musika ikasiek, o talden baten hori biliaiz. Iasan, txikitan, musika eskola jolitzen herrin, eta solfeoa, ikasi nuen perkusio pixkat, eta baino oso ondo. Baino, ena sartu inoiz talde ikan, hor, igual gogoa baukate, baino, hor perkusio pixkat, gitarra ikasten hasi nintzen lehen gurtian, eta... Vale, oza, gitarrerua gitarra jotzen badik, akustikoa hor pixkanak azteoz, akordetxo batzukin, abesti errexak zehatzen naiz hor jotzen, baino konstante izan barra musikakin bestela galdu eta azkar, bai. Hoi korrikan ibiltze bezala, ez da, geho behin gelditza izenean, geho ja berriro mekatxe da amar. Eta hoi gertatzei gordun zea akordiakin da historiakin. Ba, ez baztu pila beti ikutu gabe, galdu itezu pilo bat. Orduan, hor jarraitu behar da, astero, piskat. Eta ze gustatuko zitzaizun, abestia, gitarra bai, baina, abestene bai, noiz behinka, o... Bai, bini piskat showmana bai, naiz, ez guztian esaretan, nola showa eta guztetan, barrun, igual vokalista o... Bai, baina, igual gitarra ere, atzian biskate onda, bai, hobeto. Ondo, noiz benka, tarteka, no? Atea eta goxatu eta... Bai. Eta ze estiloko musika joko guan? Jo, nahi talde rockero batean. Bai, kaina, hor roka eskurtzeit, orduan, roka eta ikusait estenan, estenatokin, dala divertigarria, ez? Rock mundua, edo... Bai, kainerua, egura pixkat eman, jendia dantzan jarri, saltoka jarri... Oida, bai. Ona. Bueno, eta, gio, irratine bai kolaborazioak iten dituk, ez da? Bai, hasi nintzen, noiz duen gaindet entrevistaren bat, gaztean, edo olakon batean, eta gero baita, Bilboko irrati batetan, hor tartetxo txiki bat eman ziaten, eta horri bil nintzen, tartxixo batzuk, musikai buruz, saretan egiten duten antzekoa, baina irratirako, ez? Itzeiten gomendioak ematen, lehenokoak, oraingoak, irratsaiotan ibilitan. Izenazun Bilbo iria irratia, eta hor, biskat, itzeiten, musika buruz, eta beste neska batekin, bion artean, baita, kotilloa ere pixka bat, abeslari buruz, taldei buruz, festivalei buruz ere hitz egiten genuen, hortan. Oso festivaleta eta asko gustatzen jutia, esan bai. Baina, udaran egiten lana orduan zaila dakat. Udaran egiten dek, nori jon, ondartan lana, ez da? Hori jon, molan. Bai. Eharra leku horre, hora zehose freskagarri bat hartu, garagarratxo bat, pintxo behar bat, Baina musika hona dakau beti. Beti musika, alai, jende paregabia gaztia, Bai, da. Ona. Bai. Hor, udaran egiten lana orduan festivalak, zaila askotan jutia. Baina geho neguan zebiliko ez festivaletik festivalea, porque hori neguan itxita, dotek, ez da? Bai, neguan itxita daukauta berna, orduan,
saiatzen naiz, aldan kontzertu guztita, ezagutu, ez ezagutu, dena ikustea gutean. Ze, asko ikasete bai zuzenekoan, talde berrik, eta hortan. Ona. Ikusi zu hemen, ze saltza egiten nahi nahi zen, ez da utzi ber saltza hau bexamela bezain potolua, Lodilla utziko deu, baino, hola, guantxe dakat ez dura ona, baino... Pintonaka. Nola, murrizten jungoan, guain irekiten asteanian, geho jungo naiz, osalda pixka gehiago botaten, eta ez negaina botako jo hori bai, azkenengo krema puntxu hori emateko. Eta hemen, inbiar deun gauza bakarra da, azkenengo 10 minutuak hemen goxatu aragila, kusiko zue, pita, saltza oso goxua da, xoa bia, saldak inindakua, kusiko zue gauza eharra, simplia, eta goxuen ingo deun. Beitu ze gauza eharra hemen. Bai, pinta eharraka. Eharra pinta. Ingo deuna da guain ez negaina bota, eta honekin ja krematu deu. Bale, ni usten detola txorrito batekin, nahikoa kaula. Eta hau hemen nahi da goxatzen. Bueno, dana itxura eharra hartzen nahi zaigu. Ondo aigaitu kamene, bai? Hau kontrolatzen nahi, no? Bai, eskanaka. Txa, ezin jo, Bale, zuak danak pixka gaitxiko ditugu. Eta, 2024ko, Hirugarrena, top 3, zein izan zuan? Hirugarrena, hau kolaborazio bada, dela Zean Maiz eta Bulegon arteko kolaborazio bat, Ardi Beltzak. Beste tema bat, dantzaiteko. Oso ona. Tom gaina hemen izan, guendala gutxi Bulegokua. Tom. Gaina urtia nola ziduen, abestiakin hemen Euskal Aldikua. Bai. Bueno, bideoklipe entzutera gozen, eta hemen txekartuko gara gudantan. Ze gauza hona da musika, Ai, ama. Bueno, hemen txagelditze geha, hauek aberrek osten dian, hauek gila listu azkau, zuak etxiko jau, gabetu eragila zeitxura hartu dut. Bitarten jungo geha, Alberdi Arategira, Durangoa, eta eamateko janari asko itugu, gaurkoen zer prestatu duen. Guazen area. Haupa Joseba, zelan, Beñan naz, Alberdi Arategiko jabea, eta gaur hemen Durangon beste plater goxo bat ingotzuet. Bueno, Alberdi Arategia zabaldu zen oindala 30 bat urte, hemen Durangon, igual baten bageiz hau, eta Zornotzan oindala 10 urte ja. Aitit eta mamak zabaldu zabien Durangon Matadero sarrien, gero nire aita jarraitu zaben oso gaztiezala 15-16 urtegaz, eta ni hasi nintzen oindala 10 urte hemen, gehien bat oin oso modan dauen kilometro zero produktu hori saltzegu, baina gu betidanik holan izen da, inguruko baserrietako txalak eta behiak, eta gero produktu sukaldatuak, tripakiak, odolkiak, lasaña bebai asko saltzegu, kroketak, berrikuntzak sartzeguz, gehien bat jendeai be guztau egiten jakoz gauza berriak ikustea, eta probatzea. Odolostiek eta txorizuek fama asko dekie, odolostiek txapelketa bat irabazi ginen Bilbon egiten zana Euskal Herri mailan oindala 10 bat urte, eta ordutik odoloste asko saltzen die benetan. Bueno, oin sukaldera jungo gara, plater tradizional bat prestatzera gure ikutuarekin. Bueno, hemen gauz gure sukaldean, eta gaur ingo duguz, txal arandoiak, onjo eta otarrenskekin oporto saltzan. Azteko, saltza bat egin dugu, barazkiak erregoziz eta oporto ardoarekin. Errezeta ukartan beti danik egonda, asko erabiltzen dugu baskariak eta menu itxiak egiten ditugunean, txal arandoiak sartuko ditugu labean 10 bat minutu. Txal arandoiak oso produktu berezi bat denez, menu berezietan sartzen duguz. Gero, onjoak berakatz pizkatekin gorrituko ditugu. Errezeta honen berezitasuna pizkat da itsas mendi naztea. Txal arandoiak eta onjoak mendiaren parte izango litzateke eta otarrenskak itsasokoak. Eta gehien bat aitaren asmakizun bat izen zen. Eta egia esan, probatzen duenak errepikatzen dago, Honez gain, beste plater arrakastatxu batzuk egiten duguz, dienak albondigak, karrillerak, txarriankak, txal musturrak, bustanak eta abar. Amaitzeko, otarrenskak gehituko ditugu eta platera aurkeztuko dugu.
Bueno, Joseba, hemen dekozu gure gaurko platera, eta badakizu nun gauzen, Durangon eta Zornotzan Alberdi Arategia. Agur! Ai, ama, bainat, ze gauza goxua egin zuen, zenba gauza goxua egiten zuen, eta ze txugun ibiltze zaten. Bezarka handi bat, eta eskerrik asko. Egia esan, hoi daztatzeko, ez dia segula nasketa hoi daztatuko jat, igual egunen baten etorri eta elkarrekin hemen ningo jau. Bezarka handi bat, eta gurian jarraituko dugu, behitu hau, zuba xuan dakau, suabe, zeitxura hartu duen, salda hemen dakat, gehiagin loitzen bazaigu, ez da unai bexamela bezala gelditzea, juste guantxe testura bikaina dakala, gehiagin loitzen bada, salda pixka botatzen. Salda soberan dakau hemen. Hobeto soberan beti salda. Hau geho gaubian fideotxo batut da bihar rautza gozi bota eta bak hau, sopatxua hartzeko. Hoi beti soberan, hobeto. Eta hemen, ingo deuna da, patata hauek, ja egozita azkau, inberditugu, erdibitu, eta gainetik manjaua bota berdio. Baratzuri jana, perexil jana, eta gaztana. Olio virgin pixkatekin. Orduan, Iga Alejandro, hartu zan batzuitikan, ale bat. Oso, no? Bale, ale batekin nahiko ekiko dugu. Bale, gero ingoituk, perexil honen bakarrik belarrak hartu, bale? Txortena ez. Eta ingozuna da, bertan sartu, eta bi hoiek ondo majau. Bi hoiek ondo majatuta doenean, gero ingo duguna da gazta, raiatuta gota pixkat barroa, eta olio pixkatekin dana ligatu, eta hoi patata erditik amostuta, irikiko deu, eta gainien jarriko deu, eta gero normalen gratinatu iten deu, baina gaur labia ez deu piztuko 3 patata gratinatzeko. Sopletia dakator, eta sopletekin niko deu, bale? Ondo. Venga, behitu hemen, barrengorrik ze itxura hartzen egin duken, Zeudek hauek, guantxe, primeran jateko. Ingotena dau, batian jarri, mantxo, eta hortxe epelia mantentzia. Hauxe bezala, bale. Eta bilen artean, jungo gaituk, hau da, ni patata mosten jungo nauk, eta zierrek etxarraka. Eta Alejandro, zen izango litzateke 2024ko top 2, guandi batea ez gairitxe, 2? Top 2, bueno, pixka bueltatuko geha hor korrido tumbao ez diloita, baina euskalduna, ez? La Txamako, zure begiek, dala, bueno, muitzeko oso ona. Oso parrandero abesti bat. Igual da kakatzikan lasai egoteko. Ez. Nikasi la marri Alejandro ahí. Goran, egon da, beti. Beti goran. Bueno, haure entzut niko deu. Venga, guazen entzutea. Gorkutza moituko deu. Ai, ama, eziko da, usukaldia nigarkoan, Javi Lamar, ze ona, ze artista dia hauek. Boa, dia, elkartu dia hainbat talde ezberdinetako bat parranderonak, eta idia egiten oain, estilo ontako euskal musika. Eta oso ona, egitan parranda entzuteko, Ezin hobia, Goran beti. Oso ona, artista utazate, ona. Bueno, hau, esek nik uste gauko plateneteko nahiko. Oie, guain inberdio genek, hemen, ondoiteko majaua, frikzioa berdik harri. Bale, oso ondo. Frikzioa, eta ikusten bai pusketa batzu jana, emaio, bildurri gabe, egan ateatzen bai berriko sartzek, bale? Emate joko rondo, eta frikzioa berdik, bale? Bega, oso ondo. Venga, ire kontu. Ingo ziunek, gatza pixka botare bai, gaina gatza potolo botatzen badeu lagundu iten dio dana pikatzeko. Venga, gatza potoloa, eta ahora garia patata gaina ez da xoxito gelditzen. Bale, oso ondo, hoi listo, honekin ebagoaz, eta gorringoare bai, emendikan atea inbiardet, txukun eukitzeko gero, platera laltzeko. Bueno, eta nola ikusten dek? Ja, hasia laiz 2025ko analizia egiten, edo... Zeoze bai, esan ja batzuk hasi jateatzen urte bukaeran eta urte hasieran hor abesti berrik, eta bai, eske gaur egun jende gazte asko dago musika egiten, eta dago asko entzuteko. Zenbat talde daude, zenbat gaina estilo mordo batekua, eta neti dakagu, ez da? Nik uste leno estilo gutxigo zeudela, eta gaur egun daudela hainbeste estilo ezberdin, eta gaina jende oso gaztia musika egiten, dauzkatelako kanpoko influentzik edo estatuko influentzik ere, baina euskal musika egiten. Nastuta euskeraz, gaztelaniaz, hortara idia estilo asko, bai. Egia esan hori bada, hemendikan musikero mordoa basadia, gazte mordo bat, eta denak hola bere ikutuak ingaina, ez da? Bueno, gaur gehiago popa eta hola itek leheno gehiago roka eta hola, ez da? Bai, gaur egun, rapa asko dago ere, edo trapa ere, euskal taldeek, ite buena hoi, baino mantentzea ere roka, mantentzea pop, baino popa gehiena pixkat igual
Eta hi, danetikan entzuten dek. Hemen jartzeitu dana giroko, danetikan entzuten dek bezala. Bai, egia esan, jadetuen bostak entzuten dut. Baina... Etxean lasai honian zetzun dute. Etxean lasai, dibidez, Izaro asko entzutete bai, Bola Salvador... Eta gero, bueno, musika ingelesa ere, The Police, leheno esan duguna adibidez, edo Amy Winehouse ere, olakoak ere asko entzute dute, etxian lasai joteko. Ez beti parranda ez. Bestela mekatxiz ama, bestela ez dik emango, bizitzaki. Ondo, hor ze falta zain guain? Guain, gazta botakoen. Bai, gazta botakoen raiatuta, bai, eta botako zigo olioa pixkate bai. Oso ondo. Vale, bagoaz, ondo. Olio pixkat, vale, oso ondo, abekateko xiten mendikan. Vale, bagitxestik hemen, txerrek itxarraka, ezin hobe, honeke, guain geho plateraratzeko, epela daka, baina berua jarreko, pixka berotu. Bueno, eta zure jaiegunak, zure egun libriak, zure oporraldiak zer dira, beti festagiruan, beti kontzertu batetik bestea, edo ez dakit. Bueno, bidaiatu baita. Bidaiatu ere bai. Lazela esai, hemendik ingurutik, edo kanpoa ere, baina beti parranda ez, asko bai, baina beti ez. Eta udaran ebai egia esan, zuk udaran iten dezula hor ondartzan, hori jo ondartzan, hor nahi gabe liatu ingo, zeate askotan ez da? Bueno, denbora asko ez daukau, egia esan, lana asko iten deu, baina, bueno, izteak guan pertsiana, beti izoze hor gatzera, gitarra atera, lasaion, edo ondartza jun, ondartza dakaula hor bi pasotan, ez? Ba, ez que hor, engainean... Nagusiak argentinarrak dira, ez da? Bai, dia irua nahi eusko argentinarrak. Bai. Behaien nahi duna monak. Oye, ritmoa daka, gorputzean, kumbia eta dena. Eta orduan bai, eskia esan ritmoa ondila dakate, orduan bueno, dakate nasketa hori euskaldunak eta argentinarrak, orduan biraze nasketa ona. Ja ondo akakela, Beste, izak, emango jan igual, ikusen ze pintaka zekaken honek. Hartuko goiara bat, eta bakoitzai botako jokola. Goiara kada bat gainea, hemen jarri sakartu, oso ondo. Hori listo, vale. Bueno, eta historia bukatzeko, top bata, falta zaigu, Top bata. Top bata, ez da? Bai, irabaztiduna Malakias. Malakia, oie, ritmoa. Elektronika, ritmazoakin, Malakias zure atzetik izena una bestiak, temazo eta antzaiteko, claro, nola ez? Ona, nintu, ikusi zehar. Hauko gorra, que honek herria, poskatizkik, katxiz la, ona. Bueno, erreitzak hau egian, dute garrituk, artista dutzai. Hola, erre guzti, bale? Ondo. Hola, erre puntxu hori eukitzian, nahikoa, bale? Ona, Alejandro, ire lankidek eta musika pintxatuko ekor lan tokian, ez da? Bai. Egun oso, agoizetik gau arte horre estilo ez debina sehatzen egoizian lase, gozaltzeko, gero guardin pixkat gorago, tekirisa, azte burutan, eta txaldean, deneta, reggaetoia, elektronika, euskal musika, zen... Mola mucho, mola, Ona. Igarra patatak indizkiunak. Eundokoa. Betuzak zen barren gorri harrak inditugune bai. Hemen ondon goiara kada batola, txak, gorringua ja hor jarri zio, eta falta segunan bi patatita jartzia onduan. Bueno, eta irea bestik gogokoena, zein izango gurean, batekin gehatu berko da izan, bat. Ez 2008 bizitzakoa, Oso zaila, baino urtetan jarraitzen ditena besti bat da, egal egiten ito izena, gara pasada bat abesti hori. Bat da zailagoa, baino ritmoak ine bai. Rockerogo. Baino, temazo. Hemen txegeatuko gaitu hau jaten, eta hoxe entzuten, baina honek gauza bat eskatzen egiteko, hemen silpuntxu bat hola, txak. Bueno, hemen txe.